Lau urterekin, ipuin berdinarekin jarraituko dugu, bai? Zuek ikusteko ezberdintasuna pixka zein den. Lau urterekin landuko ditugunak dira, alde batetik kontzientzia lexikoa, kasu honetan hitz esaldi pixka luzeagoak txalotu alditugu. Bigarrenia, kontzientzia silabikoarekin hasiko gara, bai? Hitzaren barruan silabak identifikatzera. Eta hirugarrenik, hiztegia eta hiztegiarekin batera, gaitasun narratiboak, bai, esaldiak. Orduan, guk egiten dugun bezala, ipuina kontatuko dugu lehenengo, bai? Nahi baduzu hemen ere lau urtekin onomatopeiak sartu aldituzue, kinestemekin lagundu, bai? Asko lagunduko dira euskera zailtasuna duten umeekin. Bai, batez ere fonemaren bat ez badakite, fonema hori markatu, bat ikusten baduzue gelako umeren batek ese soinua ez duela ondo oskatzen, ze esaten duela edo ikusten duzen baduzue, onomatopeia horiek erabilia dituzue. Sauaz edo sugea etorri zen, bingaina barruan, itzegin aldezue soinuari buruz, bai? Eta, onomatopeia lau urteko gelan ere egokiak dira. Eta kontatuko dugu ipuina, eta lau urtekin ipuina kontatu eta gero, bai? Hiztegi lanketa txiki bat egingo dugu. Aukeratu dezakezue, saioko hitz bat, ez dira gehiago behar, bai? Lau urtekin, sustantiboak eta adjektiboak lantzen jarraituko dugu ere, baina baita ere sartuko ditugu aditzak, eta baita ere kontzeptuak. Kontzeptuak, espazioa, kopurua eta denborarei lotua daudenak. Zergatik, ze gero irakurri behar dutenean edo ahozko testu bat entzun behar dutenean umeek, ez baituzte kontzeptuiek ezagutzen, ulertzea mezua zailago egiten zaie. Orduan, hiztegi lanketan horiek sartuko ditugu. Adibidez, kasu honetan, aukeratu ditut 3 adibide, izan leke adibidez aditz bezala sartu, animaliak galtzerdian sartzen dira, hotza dago, galtzerdian ez barkatu eskularroan, hotz dago, eta sartu egiten dira, sartu askotan agertuko da. Beste adibide bat izan leke hotza. Irurtekin elurra landu dugu, igual orain hotza landu dezakegu. Edo epela. Eta kontzeptu moduan jarri dut adibide bezala barruan. Eskularru barruan sartzen dira. Batzuk kanpoan daude, bestatzuk barruan. Orduan, olako hitz bat aukeratu dezakezue, normalen pentsatzen ipuina egun bat baino gehiagotan kontatuko duzuela, orduan egun baten izan leke barruan, hurrengoan sartu. Hurrengoan izan leke hotza, adibidez. Orduan, ipuina kontatzen dugu, eta, aukeratzen dugu landu nahi dugun hitza, eta izendatzen dugu, non dago sagutxoa? Eta beraiek esango dute, barruan, ez badute esaten, baten bate lagundu egiten dugu. Orduan, izendatu egiten dugu, eta gero ere deskribatu egiten dugu. Piskat deskribatu eta definizio simple batera gerturatzen gara, zer esan nahi du barruan egotea? Zer da barruan egotea? Eta zen da barruan hitzaren kontrakoa? Barruan ez bagaude, gaude kanpoan, kontrakoak interesgarria da 4 eta 5 urtekin lantzea ere, Eta, esaten dugu, barruan gaude, babestuta gaude, itxita gaude, orduan goaz hitz horri buruzko pixkat informazio bat guztien artean sortzen. Eta gero, hau eta gero, esaldiak egiten ditugu. Adibidez, kasu honetan, nik esaldi bat esango dut, eta beraiek errepikatuko dute sagua, eskularru barruan dago. Txalotuko dugu zenbat hitz dauden? Karo, hemen jaika 2 gauza lantzen. Alde batetik, 3 gauza. Alde batetik, esaldi egiturak eta sagua eskularru barruan dago, kontzientzia lexikoa lantzen igarez, txalotuko ditugu, zenbat txalo hitz dauden esan dudan esaldi hortan, eta baita ere, ari gara lantzen egiturak. Ez dakit hori esan dut, Bale, ez barkatu, esaldi egiturak hori da, lantzen ari gara, kontzientzia lexikoa, eta azkena aztu zaigena barkatu entzume memoria. Karo, zuk esaldi bat, 3-4 hitzeko esaldi bat errepikatu behar duzunean, gogoratu behar dituzu 3-4 hitz horiek buruan. Eta hori batzuei zaila egingo zaila, ikusiko duzu. Hori irakurketaren oinarri bada, irakurtzen goazen heinean, irakurtzen duguna buruan gorde behar dugu.
Eta batez ere fonologikoki zaitasuna duten umeekin ikusiko duzu zaila egiten zaiela. Nauen entrenatzen aritu gara, bai, esaldi egiterakoan eta errepikatzerakoan, hiru gauza horiek, bai, kontzientzia lexikoa txalotuko ditugu zenbat hitz dituen, esango dugu, bai, errepikatu dute eta egitura hori barneratzen joango dira eta gogoratzen joango dira. Vale? Orduan hor, ariketa horrekin ingo genituzke hiru gauza hiegia landu. Bai? Orduan, errepikatzet, egin dugu hitz bat aukeratu dugu, eguneko hitz bat, hitz hori izendatu dugu, definitu dugu edo deskribitu dugu elkarrekin, esaldiak egin ditugu, eta esaldi bat edo bi txalotuko dugu, zenbat hitz dituen, bai? Eta gogoratuko dugu. Bai, ez dakit ulertzen da. Vale, eta hori egin da gero, orduan, ja, hor lanketa asko egin da aukiko dugu. Zuek hiztegia, nik taula bat proposatzea izuet hor PowerPointean, ba ez hasteko plangintza atin dezakezu, ba ipuin bat hartu, eta esan behitu ipuin honekin, 3-4 hitza landuko ditu. Eta apuntatzen dituzu. Bada aditza, bestea da kontzeptua, eta bestea da adjetiboa. Hola zuek badakizue, era guztetako hitzak lantzen ari zaretela. Bai, eta hor kontzientzia lexikoa esaldian sartzen dugu, bai? Eta egitura lantzen ditugu, bai? Narratibak. Eta orduan faltatuko litzaiguke 4 urteko gelan kontzientzia silabiko, bai? Kontzientzia silabikoan egin dezakezu aukeratu duzun hitzarekin, hiztegiko hitzarekin, edo beste hitz bat. Nik hor proposatzea izuet programazio bat, Julian Palazonen oinarrituta, esaten nahi nezen guztia da formakuntza batzutan oinarrituta, eta Julian Palazonek proposatutako gida batean proposatutakoa ekarri dizuet. Orduan, egin dut pixkat programazio moduko bat, bera planteatzen du astea soinu jarraiekin, ma, la, bai, soinu horiek soinu luzea dira, luzatu aldirenak. Orduan proposatzen duena da soinu horiekin hastea. Nik taula hortan jarri dizkizuet hasieran soinu luzeak. Eta zer proposatzen du Julian Palazonek ere? Ba zikloak egitea. Adibidez, lehenengo soinuak da eta l, bai? Kasu hontan silabarekin. Ma, sa, la, bai? Orduan zikloak egiten ditu. Zer esaten du, zer da zikloak egitea? Ba, lehenengo saioan, sa, se, si, so, su, hitz bat edo bi landuko ditugu, bai? Urrengo saioan, ba, ma, me, mi bat aukeratuko dugu, bai? 3. saioan, la, le, li, horietako hitz bat, bale? Eta berriro, errepikatzen da berriro, sal, se, si, urrengo saioan, ma, me, mi, urrengoan, la, le, li, 3 buelta mate ditu, bale? Sa, so, su, si, markatu mi, me, eta horrengoan, ba, lo edo lu, bai? Orduan egiten du, 3 saio, errepikatu 3 aldiz, bale? 9 saio guztira. Bueno, horre taulan hobeto ikusten da, hobeto azalduta dago. Orduan, demagun guri orain tokatzen zaigula, nik aukeratu da gaur, sa soinua, bai? Saioa, lehenengo saioak dira bokalekin, bokalen ipuina, baina 4. saioa, hasten garaia, sa, se, si, so, su, silaba bat, nahi duguna. Nik kasu honetan, aukeratu dut sagu. Sagu hitza zergatik ba, sagu agertzen da, eta ese tokatzen zen, orduan ba, sagu aukeratzen dut. Orduan, ipuina kontatzen dut, bai? Hiztegia landu dugu, hitz hori landu dugu, eta orain, ja, kontzientzia silabikora pasatzen gara, bale? Eta kontzientzia silabikoan zer egingo dugu. Alde batetik, ba, esango dugu, bakizu zen animali hau, deitzen da? Eta sagu esango diate, ba, hartuko dugu ezagutzen duen zuen panela, bai? Hau ere estimulazio karpetan dago, 4 urteko gelako karpetan, bai? Eta ordu esango, sagu, zer bat txalo dauzka? Sagu, bale, ba, 2 txalo dauzka, ezta? 2 jarriko ditu. Eta esango dugu, zein da lehenengo soinua? Eta beraiek aukeratu beharko dute zein den lehenengo soinua. Sa, bai, hasieran entrenatu beharko dute, bai? Horregatik erabiltzen dugu laguntza. Eta bigarren soinua zein da, hau, bajo esango dugu? Gu, zein da bigarna? Gu, oso ondo. Orduan ja, hau egin dugunean, hasten gara identifikazioarekin, bale? Kontzientzia silabikoan, 4 atal egongo dira, bale? Bat izango da, identifikazioa, bale? Sagu esan dugu, ezta? Sa eta gu.
Bale, aber asmatzen duzuen. Ma soinua dago sagu hitzean? Ma, entzuten duzuen ma sagu hitzean? Bai edo ez. Entzuten duzuen la sagu hitzean? Entzuten duzue ra? Entzuten duzue sa badago? Bai, entzuten duzue lu? Entzuten duzue gu? Bale, aukeratu dugun hitzean, bai, zenbat, soinuak entzuten diren, edo ez diren entzuten, identifikatzen saiatuko gara. Hasieran, erabili dituzue kinestemak beraiei laguntzeko. Bai, sagu, eta badago la soinua sagu hitzean, eta ez sagun, ez dago la soinua, bai? Zuek ikusi zenbat lagundu edo ez. Orduan, bai, kontzientzia silabikoan egin duguna da. Segmentatu, aukeratu dugun hitza segmentatu, hau da, zenbat txalo dituen identifikatu dugu, zein da lehengoa, zein da bigarrena, gero, egin duguna da, rekonozimendu bat, aber guk aipatzen dizkigu soinuak hitzean dauden edo ez, bale? Eta hirugarren atala izango zen, nik esango dizkizut silaba batzuk, eta asmatu behar duzu zeitz den. Bale, 4 urtekin silabarekin gaude denbora guztien, adibidez esango dut, aipatu alditut, hemengo hitzak, bai? Gel. Zeitz da, eta biek elkartu behar dute. Igel, bale, ondo, beste bat. Txori. Zeitz da, asmatu dezakezue, eta txori, bai? Ba, imagino, artza. Zeitz da, hartza, hor da integrazioa, bale? Orduan, errepikatzen dut, bale? Kontzientzia silabikoan egin dugu. Segmentatu, bai? Txaloak eman, guk aukeratu dugun hitza, kasu honetan gaur tokatzen zen ese soinua, sa, se, si, so, edo su, bostetatik bat, guk sagu aukeratzen dugu, bai? Ze hemen sagua dago, eta sagu aukeratu dugu, egin dugu panelarena, zenbat txalo, lehenengo soinua, bigarren soinua zein den, bale? Gero, identifikatu dugu guk aipatu ditugu soinuak dauden edo ez, badago ma, badago pa, badago sa, bai? Identifikazioa, bale? Bigarrena, eta integrazioa egin dugu, bai? Integratzea zer da? Ba guk silabak, hitz baten silabak puskatuko ditugu pixkatu ruti, bai? Gel, eta bereik lotu behar dituzte. Zeitz da? Igel, bale? 3. pauso. Eta ja, bukatzeko, bai, altxatuko ginateke, eta esango, bueno, bai, guazen gelatik, joango gara gelatik ibiltzen, gaur saguren lehenengo soinua zin, esan dugu dela sa, ez da, sa. Bale, ba, sa entzuten duzunean, lurrean eseriko zarete, edo etzan egingo zarete, bai, edo salto egingo duzue, zuen nahi duzuena. Oinez joango dira gelatik, eta gu joango gara silabak esaten. Ka, pa, ra, sa entzutean eseri egin behar dira. Nire aholkua, lehengo buelta pare bat egitea, kinestemekin. La, ma, sa, laguntza eman, bai? Orduan erreza egingo zaie. Eta azkeneko 2 bueltak, ez gabe. Ma, la, sa, bai? Eta 3. ja, azkena zaien egin dezakezuena da, hau atapatuta, bakarrik entzunez. Ma, pa, sa. Bueno, eta hor minutu baten, landu duzue kontrastea, bai? Bueno, bizka luzatu naiz. Bale, laburbiltzeko ipuina kontatuko dugu, ipuina hortan aukeratuko dugu hitz bat hiztegi lanketa egiteko, bale? Aditza kontzeptua edo adjektibo bat, edo nahi duzuena, bai? Hitz hori deskribatuko dugu, izendatu, deskribatuko dugu, eta esaldi pare bat, 2 edo 3 esaldi egingo ditugu hitz horrekin, eta txalotuko ditugu, bale? Eta azkenik ja kontzientzia silabikoa. Kontzientzia silabikoan ingo dugu panelarena, bai? Bigarrena, identifikatu guk esate ditugu soinuak hitzean dauden. 3. Integratu, 2 silaba elkartu beharko dituzte, gel, gogoratzen duzu. Eta azkena, bai, enkontrastea landuko ditugu, bai, gelatik ibiltzen, bai, gaina ja mugimenduak jartzen dira, patiora joateko. Eta getu lertu da.